begira, beti pentsatzen da, gu gai izango ote gara hori egiteko, beste herri hortan egin dutena eta lortu dutena eta gu gai izango gara hori egiteko. Kilometruak herrira etortzia, haundizea zan, ikastolara etortzia. Nauan diru bilketan da idatzia bialtzen enpreseri, dirua eskatzeko, dendetan laga sobriak dirua batzeko, eta holako gauzak. Inin nengoen salmentako batzordean eta hemen batzorde iraunkorrian, talde guztiekin. Hemen elkartzen ginen astian behin, eta baita ere salmentakoak dendan astian behin. Eta gurekin aparte zauden beste batzordekide batzuk, beste ardura batzuekin ekonomia barruan. Ni uste dut ilusio bat zauala eta gero inguruan ere laguntasuna bazauko zuela. Naiz eta zuk arduratu hau nik egingot, bazauko zu nori heldu ez. Beste lagun batekin, baten ginela, saltzera, erropaketa saltzera, Azpeitxira, azokara. Urte osoan ginen dut, eta saldu zen pila bat, eta jendiakin kriston harreman sortu zen. Geixo esango dizut, nik uste dut astero etortze ziala, gurekin egotera, kafetxo bat hartzen gen, bueno, kristona, eta saldu ere pila bat egin zen. Ni dendetan eta gero erropak erostera aukera kamisetak, ze prakak, ze sudaderak, ze juten ginen Iruñara, Donostira ere bai, toki askotara jun ginen. Rekordu danak dauzkatenak dira onak. Netzako izan zen reto bat, inoiz egin ez dezun gauza bat. Bai, hori da. Eta antola jarri eta segin behar dugu. Hau, helburua lortzeko zenbat jente behar dugu, nola antolatu behar dugu, eta alkante ginen astero, egitera komentatzeko eta gauzak eta oso polizia, espiritia oso polizia izan zen. Begira, zenbat jende implikatu zen, eta begira orduko lekukoak nola hitz egiten duten. Horrek esan nahi du jende pila batek hartu zuela parte.